Gabon guztioi eta ongi etorri Eusko Ikasuntzaren mai inguru berri batera, hemen Radio Vitorian. Eusko Ikasuntza mai gainean jarri digun gaia irratigintza alternatiboa Euskal Herrian, alabedi eta Euskal Herria irratiaren ereduak. Hiru gonbidatu ditugu, gai honen inguruan, gai honen hildotik hitz egiteko datozen minututan, eta aurkezpenekin hasiko gera besterik gabe. Txema Ramiro de la Piscina, Txema Radio Vitoriako kolaboratzailea da, eta horrez gain, eta nagusiki Euskal Herriko Unibertsitateko kazetaritza irakaslea dugu. Txema, Gabon. Kaixo, Gabon. Bueno, Txema, kazetaritza deitzen da oraindik, nire garaian bezala, komunikazio zientziak, eta esan behar dizu baita ere Euskal Herria Erratiko kolaboratzailearen banaizela, tarteka marteka bada ere. Etxetik sartzen zara, normalean esaten dugun, sartu, aditza erabiltzen dugu, esateko, nondik edo nola komunikatzen duzu Euskal Herri Irratiarekin, telefonoz etxetik edo nola egiten duzu? Telefono bidez eta baita ere alabedikoekin ere bai. Alabedikoekin ere bai. Beraz, bai alabedikoa, bai Euskal Herri Irratikoa eta bai Radio Vitoria. Beraz, guztietan ibiltzen zara, saltza guztietan. Gorka Elgoibar, Gasteizko egoitzan dugu, Gasteizko estudioetan, Gorka Alabedi Irratiko kidea da. Gorka, Gabon. Gabon. Noiztik Alabedi Irratian? Nik neuk eramango ditut, nik bost bat urte bai, ez dakit egia ondo esaten, bost bat urte goratzen dute lagun batzuk, etorri zirela nere gana, komentatuz zela horre magazin bat Alabedi Irratian, indar berritze bat behar zuena, jende berria behar zuena, jende berria sartu nahi zutena, laneako, eta pixkate lan bolondresa denez irratian, jende gutxitxorekin ote zebiltzan, eta gogotxunen bilen, eta harrapatu ninduen garai batean, nahiko librenen bilena, eta Alabedi Irratia hori, etxeko txokotik ezagutzen manuen ere, bakarrik, animatu nintzen eta hortxe sartu nintzen, eta mundu berri honetan sartu. Kasetaria zara? Ez. Eta ze lan egiten duzu mikrofonoan, ari zara, edo lan egiten duzu mikrofonoan? Bai. Alabedi Irratian, esan da bezala, lan bolondresa da, eta gure helburua komunikatzea da, kalian somatzen ditugun kezka horiek irratiaren tresna horren bitartez, alik eta gehien zabaltzeko asmoarekin, eta iruditzen zaigu, kazetari izatea laguntza bat izan daiteke lan, nola ez, ikasketa horiek eta busnarketa horiek eta egiten direnak ikasketa prozesu horietan eta barneratzen diren ezagutza horiek oso importanteak izan daitezkela, baina ez dela guztiz beharrezkoa, eta lan oso txukunak egin daitezkela kazetari izan gabe, eta kazetari izan da lan, zuk ezagutuko duzu lan nahiko eskasak ere egiten direla. Gu saiatzen gara gure onenak ematen, eta hori da gu azten gaituenaz. Irrati libre bat da, Radio Vitoria bidez da, irrati publiko bat. Zer da Alabedi? Irrati libre bada zuk esan duzun moduan, irrati libreak kontzertu moduan, ezakit Euskal Herrian barneratzen hasi ginen, 70-80 hamarka horretan, Txemak segurazki historia aldetik ni baino hobeto esango du, baina nik beti irratira etortzen den jendeari, komentatzen diot, jende asko etortzen da bizitan irratira, ez da? Eta euskaltegietatik edo leku ezberdinetatik jakin minez eta antolatu da. Nik beti esaten niet, dala bai irrati publikoen ondoan eta irrati komertzialen ondoan jendetik, kaleko jendetik sortutako alternatiba bat, ez? Ikusita komunikazio eredu horiek ez zutela betetzen kaleko kezka horiek gizarteratzeko lan hori, berez komunikazioaren edo komunikabideen helburu nabarmen bat beharko luken hori ez zela ganoraz betetzen herritik bertatik sortutako proiektuak inungo jerarkia alik eta minimoena zeukatenak, alik eta parte hartze modurik zuzenenak albideratzen zituztenak, eta eduki aldetik horrelako eduki alternatiboak zentzu horretan, ez? Kalean kaleko jendeak jorratzen dituen lan horiek normalean eredu komertzialetan eta eredu publikoetan zoritxarrez behar baino gutxiago sartzen diren eduki horiek gizarteratzeko. Beraz, irrati, kasu honetan librea,
adjektibo hori gustatzen zaizue eta uste duzue ondo dagola kasu hontan, Alabediko kasuan. Iruñan dugu Mikel Bujanda, Mikel Euskal Herria Irratiaren zuzendaria dugu. Mikel, Gabon. Gabon izan ezagula. Euskal Herria Irratia 1988ko azaroaren 7an zabaldu zuen bere lehen saioa. Alabedi irratia irrati libre bat baldin bada, zer da Euskal Herria Irratia? Bueno, Euskal Herria Irratia, euskara hutsez ari den irratia da, hoi du nik uste lehendabiziko ezaugarria. Irrati profesionala da, beraz hor bereizketa egiten dugu, libretzat hartzen diren irrati horiekiko, eta alternatibo kontzeptuarekin alderatuzkeo esanen nuke kontra alternatibo garela borondatez eta alternatibo izatez, alegia gogoz kontra garela alternatibo, nahi ez dugun arren, geure asmoa irrati konbentzionala egitea daukagu. Alegalak zarete? Bueno, legeak bere altzoan ez gaitu hartu, oraindik, iristekotan gaude, legeztatze bide luzean gaude, 20 urte daramatzagu, baina iritsiko gara. Kasuntan, orduan Txema, zeri buruz hitz egingo dugu datozen minututan. Eta lehen eta behin, barkamen askatu behar dizuet, nabarituko duzuela zuek entzuleek eta zuek kasuntan maikidek, nire euskara ez dela nire eguneroko tresna lanian, bai etxean eta bai lagunen artekoa edo lagun batzuren artekoa, baina ez lanekoa eta hori nabaritzen da Txema dakien bezala. Baina, Txema, zeri buruz hitz egingo dugu? Hitz egingo dugu irrati alternatibi buruz, irrati alegali buruz, irrati buruz, ala zer komunikazio motari buruz. Bueno, hitz egingo dugu komunikazioaz, besterik gabe. Nik uste dut hori dela importantzena eta komunikazioak badin badago, gure arteko elkarrulertzea asko zire errazago izango da. Mikelak aipatu du, gogoz kontra direla alternatibo, eta nik uste dut horrezek berak markatzen duela nolabaiteko eztabaidarako puntu bat. Zeren, niri bintzat komunikazio alternatiboa berez, ezait terminologia gehiagik gustatzen zen alternatiboa zerekiko. Gaur egun, Mikelak aipatu du alternatiboa dira, baina gogoz kontra, beraik hain zuzen nahi dut izan irrati nolabait estandar bat, ez da? Arazorik gabe, jarduten duen irrati mankizun bat, baina, denok dakizkigun arazoak direla eta ez dute hori egiterik, hain zuzen ere, Nafarroko gobernuak ez dielako baimena ematen irrati estandar bat izateko, ez da? Horregatik nik nahiago dut, hitz egitea oroar komunikazioz edo nahi baldin badugu bestelako komunikazioaz. Hain zuzen ere, jendea... Eta Radio Vitoria edo zer irratia ez dira bestelako komunikazioa. Ez dira irrati nolabait estandar bat, ez? Bestelako komunikazioaz... Publikoa, pribatuak, baina estandarrak. Horrek ez du esan nahi berez txarra edo ona denik. Horrek esan nahi du, baduela, marko bat, baduela definizio bat, ez da? Izan ere askotan egiten ditugu alako estereotipazio oso orokorrak eta hankasartzen dugu nire ustez. Izan ere, irrati estandar baten ere harri bitxi asko ere topa daitezke. Irrati libre batean topa daitezkeen bezala, ez da? Horregatik, ni berriro diot, importantena da komunikazioa, gizakien arteko elkar ulermena. Eta hori eman daiteke irrati libre batean, eman daiteke irrati komerzial batean, nekosago, zailago, baina baita ere topatzen dira horrelakoa, zergatik ez. Baina, Txema, zergatik sortu ziren irratiak? Nork bultzatuta sortu zen lehenengo marka, lehenengo enpresa irratigintzan lan egin zuen. Zertarako sortu zuen bere gunean? Komunikatzeko beharra zegoelako alegia. Lehen gorkak aipatu du irrati libreak Europan batez ere Italian sortu ziren eta Italiatik gero etorri ziren ona eta zarkatik indarrean zegoen komunikazio eredua etxelako gogokoa hainbat jendearentzat. Beraz, Alabediren eredua ez da Euskal Herriko eredua, Italiakoa baizik? Gehiago, harremandu gehiago Italian bere garaian sortu ziren irrati libreekin, Euskal Herria irratikoarekin baino. Euskal Herria irratiaren ereduan irustez... Ez dut esaten Euskal Herria irratia, esan nahi dut, Alabedi sortu zenian nongo eredu hartu zuen? Italiakoa ala
Euskal Herriko beste leku batzuetan sortzen ari ziren beste irrati batzuena? Bueno, nik uste dut gauza biek. Alde batetik Europan garatzen hasi zen ja lehenago irrati librearen eredu hori, eta gero momentu hartan ere, eta hori Gorkak hobeto esplikatuko nik baino, ari ziren, zabaltzen beste irrati libre batzuk, ez da? Egia da, garai hartan Euskal Herrian kokatu behar gara, hori 70. hamarkada horren bukaeran, transizio garai horretan, Euskal Herrian hainbat lekutan, ez bakarrik Gasteizen, hainbat lekutan irrati libre proiektuak sortu ziren eta atea ziren txanpiñoiak bezala. Italiako eragina izango zen, hangoa eta bestekoa, baina Euskal Herriak berak sortu zuen horrelako eredu bat irratigintza modu ezberdin batean begiratzeko. Eta, sortu zen Alabedi duela 25 urte, baina Molotov ere sortu zen Hernanin, Tastaz, beranduxeago, hainbat eredu sortu zen Eguzki irratia ere bai Iruñean, Euskal Herriko hainbat txokotan eta herri txikienetan ere bai sortu ziren horrelako ereduak, bai. Hala ere, Gorka, egia da, Alabedi irrati hauen artean, irrati indartsu bat izan dela, eta beti egondala hor, eta izan da, ulertzeko Euskal Herriko potentenetariko bat. Hori lanaren eta zortearen kombinazio bat izan da. Esan beharra dago, ez dela izan arrisku faltagatik, Alabedi irratia 5 aldiz itxi dute bere historian, administrazio ezberdinetatik etorri eta prezintatuta egonda 5 aldiz, eta berriro ere egonda hor jende talde bat, trasto guztiak hartu eta dena martxan jarri duena berriro, eta hori zuek imaginatuko dute, hemen dauzkazuen baliabideak eukita, edo dauzkazuen tramankulu guztia ikusita, imaginatuko duzuela ze moduko lana dan berriro dena martxan jartzea, ez? Trabak ere asko izan dira, baina horrek erakusten du gogo bizi bat ere bazela, eta tresnaren balioaren kontzientzia oso nabarmena zegoela Gasteizen. Hombre, egin daiteke irakurketa soziologiko bat, egin daiteke irakurketa historiko bat, baina nik uste dut leku askotan egon dela grina hori, komunikazio modu ezberdin batean egiteko komunikazioarena, baina, leku batzutan koiunturak emando aukera jarraikortasun gehiagorekin egiteko. Eta horrek, seguru aski eragin nabarmena dauka, gaur egun Alabedik bizi duen osasun on edo ez ainon horretan, ez? Esan dezakete poterea bota du lagoiara, esaten den bezala erdaraz esan edete astu duela istearena. Azkenengo urtetan ja lasaitasuna ematen du, zabaldu dala. Nolabaiteko tregua bat eman zen hor garai batean, kontu politikoak tarteko eta ez dakiz zer, eta hor bai zaudete leku ezagun batean, ateak irekita daude, zar daiteke dozein, eta poteriak ez du izten. Ez dugu ibili behar, garai baten ibiltzen ginen bezala trasto guztia furgonetan sartu eta Gasteiztik bueltaka emititzen. Horrela ere ibili izan gara, edo etxe partikularretan sartuta. Orain ez dugu horrela ibili behar. Hala ere ni, irakurketa den alde positiboa egin behar da, baina, aurreko hilabetean ere jardunaldi batzuk izan genituen, jardunaldi horiek badira mendik gutxira Eusko Jaurlaritzak atera behar duen irratien konzesio berrietarako dekretu baten inguruan, gu eta irrati libreak eta irrati, konzesiorik gabe dauden irratiak oraintxe bertan eztabaida horretan murgilduta gaude buru belarri, zeren, hemendik gutxira nahi dugun edo ez dugun nahi. Nahi dugun eta ez dugun nahi, eta horrek ekarriko dituen ondorioak, zeren hor dauden emango diren frekuentziak mugatuak dira, batzuk kanpoan geratuko dira eta beste batzuk barruan, eta horrek, ikusiko dugu zer ondorio dakartzan, baina berriro ere irrati batzuk isten edo ahots horiek isiltzeko arriskua ikusten dugu, eta hori ere esateko da, eta aldeze izango zenuten frekuentzia hartzen baduzue. Hombre, horrek argi dago ematen duela nolabaiteko babes juridiko bat, ez? Berme juridiko moduko bat, edozein egoeratan istera edo etorriko balira, horre nolabait ere zuk jo dezakezu epaitegietara edo horrelako kontu batzuk bere ekarriko ditu, beste ondorio batzuk ere bai, beste mota batzutakoak, ez? Funtzionamendu aldekoak, eta horrek gu bezalako funtzionamendu asamblearioa eta autogestionarioa daukan irrati batentzat zalantza asko sortzen ditu. Guk oso modu horizontalean funtzionatzen dugu, guk gestionatzen dugu bai ekonomikoki eta bai modu guztietan gure irratiak, guk geuk denok oinarrian daudenetatik, denok gaudelako oinarrian,
Eta, bueno, zalantza dauzkagu etorkizun honek ze aldaketa ekar ditzaken. Ez dakigu oso ondo zeren hori eman erabaki gabe dago oraingoz. Dakiguna da, horrek presio batzuk ekarriko dituela, eta gu ez gaudela presio horietan gauza askotatik pasatzeko amore emateko. Arabedi bezalako irratioen bat, dago ziesen edo EGM ikerketetan? Agertzen da, tarteka marteka agertu izan da, eta, bueno, eman lortu dituen emaitzak onak dira. Hain zuzen ere, betianik CIESeko inkesta horietan dauden beste emisora batzuek lortu duten emaitza, baino hobea lortu dute, baino oso tarteka marteka noiz baita agertu izan da. Noiz bai. Baina, egia da, orain gogora tortzen zait, ikustea, milaka entzule izan dituzula ikerketa horietan ere bai. 7.000 entzule, okerez banaiz? Bai, hori horrelako daturen bat, atera zen noen dela, ez dakit, 50 urteko azterketa horietako baten. Zergatik ez duzue publizitatea sartzen? Esan nahi dut, zuek zuen mesua bidal dezakezue diru sarrerak izanik, eta ez duzue zergatik mesu aldatu behar, seguru nago, beste komunikabide batzuek ere egiten dute eta bere editoriala eta bere mesua argi daukate, zergatik ez duzue publizitatea hartzen badiru sarrera bezala. Bueno, hori da finantzak eta ereduari lotutako hausnarketa bat. Guk bere garaian hartu genuen finantzak eta bide nagusia bazkidena izan zen. Guk 700 bat bazkide dauzkagu, hilabetero nahi duen kopuru txoa sartzen diguna. Bakoitzak nahi duena alduena. Eta hori da alabedi ekonomikoki elikatzen duena. Egin genezakela, ateak ez daude erabat itxita hor. Tabernak, baina irekitzeko asmorik ere zaukagu. Horrengoz guk irekitzeko asmorik ere zaukagu. Ez dugu joku komertzial horretan sartzeko bat ere gogorik. Iruditzen zaigulako nahiko tramposoa dela joku hori, eta, bueno, arriskua daukala nolabait ere, bestelako eredu batzuetan erortzeko guk, aldugun enean, oraingoz, eta etorkizunean gauzak aldatu daitezke, zeguk esate dizut, asamblea moduan eta denon partaidetzarekin erabakitzen dugu. Bere zailtasunekin. Hori da, eta bere geldotasunekin, gero hitz egingo dugu hori buruz, baina, ateak itxita eduki ezarren, gure erabakia beste bat izan zen. Arabedi bezalako irrati bat, Txema, publizitatea sartzen baldin badu akabo? Bueno, hori bereak erabaki da urte, baina nik uste dut beraiek gustora baldin badaude euren ereduarekin aurrera. Hau da, nik ere ikusten dut, publizitatea sartzeak horrek ekarri ditzaken loturak, lotura horiek gabe bizitzeko gai baldin badira aurrera, baina horrek ez du esan nahi Euskal Herri irratiak egiten duena gaizki dagoenik inundik ere. Nik uste Euskal Herri irratiak duen eredua ere positiboa dela. Kontua da, azken batean eragine izatea, jendarteko iritzian, komunitateari zerbitzu bat ematea. Oraintxe bertan paper batian Txemak idazten zidan ahaztu Euskal Herri irratia Iruñan daukagula, baina ez ditut nahaztu nahi Alabedi eta Euskal Herri irratia, uste dut eredu ezberdina direla, uste dut esperientzia ezberdinak direla, honekin ez dut esan nahi, bat hobe edo bestia gaizki dagoenik, baina gauza ezberdinak dira, eta gainera Mikel Araban oso ezaguna da Euskal Herri irratia, gezurra dirudien arren, hemen euskaltzaleek eta ezagutzen dute Euskal Herri irratia, baina bestelako jendiak ez daki ez da zer den Euskal Herri irratia. Beraz, hasieran galdetu dizugu zer den eta zer ez den, baina Euskal Herri irratiaren eredua erabat ezberdina da Labediarekin alderatuz? Bueno, abia puntua nik uste dut bera dela, ez da komunidade gizatalde jakin bati zerbitzu egitea, gizataldeak Alabediren kasuan oski Gasteizen bildutakoa, eta geurean aldiz Iruñalde honetan bizi dena. Geuk gainera eta... Bakarrik Iruñalde, ez da entzuten ez Leitzan, ez Lesakan, ez Tuteran? Ez Lesakan, ez Tuteran, eta Leitzaldean, aldean, esan ez dakegu zerbait, baina ez. Ez baina geu irrati urbanoa gara, bera, hori beste ez daugarri bat Alabedikoekin batera duguna. Baina hiriburua geurea Iruña herria da, hemengo Iruña eta inguruan dauden herriak kontu egin hemen, Nafarroko bizilagunen erdia, baino gehiago dagoela ez da hemen. Eta hortaz alde batetik jende honi, komunidade honi, baina hemen euskeraz ari denari. Geuk badugu asmo bat hizkuntzari lotutakoa,
geuk euskaraz egin eta eragin nahi dugu, euskaraz egitera gonbidatu, animatu, euskararen erabilpen aktiboa eta publikoa dinamizatzea daukagu geure helburuen artean. Eta hori posible da Iruña bezalako hiri batean, irrati euskaldun bat eta profesionala, horrek esan nahi du bere diru sarrera ditula. Hori posible da? Horrek esan nahi du, egokitu beharra daukala posibilitateetara, guk noski geure asmoak eta helburuak dugun errealitatea baino urrunskoago dauzkagu desente urrunago, baina egia da, geure errealitate soziolinguistikora eta beraz ekonomikora eta hortaz gainera geuk hasieratik markatu dauzkagun geure identitate zeinu edo geure nortasun horretara egokitu behar ditugula denak, ez? Zenbat langile zarete? 12 bat, 12. 12 bat. Osasunako partiduak ematen dituzue? Ematen ditugu. Zuzenian. Kanpokoak eta etxekoak? Etxekoa bakarrik. Etxekoa bakarrik. Bidean gaude, baina oraingoz geuretzat kanpokoak emateak ekarriko lizkiuken gasto eta nekeak handiegiak dira geuk eraman ezin ditugunak, baina asmotan badago, hain zuzen, hau, geure errealitatetik nahi genukenera daukagun tartetako bat. Beraz, posible da egokituz eta neurrituz. Legalizazioa, ematen du Euskal Herri irratiaren definizioan dagoela, baimenik ez izatea. Egia da, hori hola dela, eta hortaz definitzen gaitun elementuetako ba, baina ez da, nahi eta ez elementu determinatzailea ikusten denez. 20 urteko bidea daramagu. Egia dena da, ez gaudela besteen baldintza berdinetan. Badugu dificultate zailtasun gehigarri bat. Batetik, geuk aukeratutakoa, kontestu soziolinguistiko jakin honetan, euskara minoritario den honetan, euskara hutsez aritu. Hori guk aukeratu dugun zailtasuna da. Zenbat entzule izan dituzue ikerketetan, Mikel? Gora bera hondiak agertzen dira hor, badakizue, geure irrati txiki hauetarako, egiten diren estudiotarako, oinarritarako agertzen den muestra txikiegiak dirala eta ordun oso ostilazio handiak agertzen dira aldi batetik bestera. Zene dut, zenbaitetan estudio horretan agertu ere ez gera egin, zero bestetan 3.000, 6.000, 9.000. Baina hor noski, inkesten bitartez egiten da, inkesta bakoitza den alegia, baietz irrati hau geurea entzun duela aitortzen duen bakoitzeko zenbateko representazioa agertzen da, hor egin behar da, hor ez da esan dut, base txikiarekin ordun emaitza signifikatiboak agertzea koste egiten dela. Hor dago, 9.000, 7.000, 6.000 hor agertzen da. Nik egia esan da, fede gutxi daukat, estatistika horiek, inkesta horiek esaten duten erdikin. Azterketak bezala, hori bakarri daukagu, ez da? Hori daukagu, baina irrati zenbat eta txikiago, ordun eta balio edo fidagarritasun gutxiagokoak dira, eta horren proba da, alditik aldira, ostilazio handia dagoela, esan nahi dut, inkestan bi persona agertu, eta horien proiektzioa, bider ez dakitzen bat mila egiten den hori gatxemak jakinen du. Ez, esaten nuena da. Beraz, baldintzetako bat da geuk aukeratu dugun lana jakinez erresa ez dela. Beraz, esan dezagun, geure txirrindula proba honetan aldapangora aritzea aukeratu dugula. Legeztatuta ez izateak zer ekartzen du, zailtasun bat gehiago, da, mendian gora bizikleta zibiltzia eta gaina gurpila zulatu eukitzea. Nafarroko gobernuak zer argudioak eman zitun ez emateko lizentzia? 1980ko hartan ukatu zigutenean, beste batzuri eman zieten, zioten geuk ez genuela akreditatu geure solventzia ekonomikoa. Hori izan zen eman ziguten argudioa, 80an. Goztik 18 urte joan dira eta eutsi diogu, kostata, baina eusten ari gara. Eta gero, 88an izan duzen beste banaketa horretan, beste batzuk aukeratu zituzten, gero ustez gezur handiak esan ez, eta horregatik epaitegitara jo genuen, denbora asko jan ondoren lortu genuen epaitegiek balio gabetzea egindako konkurso hura, baina epaileek egin zutena izan zen, berriz ere aukera eman gobernuari banaketa egiteko, berriz ere egin zuten, eta berriz ere baztertu gaituzte,
berriz ere auzibidetan sartuta gaude, eta, bueno, pues hasieratik beretik gauden prozesu amai ezin honetan, bukle kiribil honetan sartuta gaude. Hala ere, esan duzu Mikel, orain ematen du zure hitzengatik negoziatzen ari zaretela eta bidean dagoela, ez dakite Nafarroako gobernuan aldaketak izan diren euskararen inguruan eta horren ildotik zuen legalizazioa etorriko dan? Ez. Kontu horrekin ez fia. Esperientziak zerbait erakutsi bali batigu da ez dagoela fidatzerik, geuk egia dena da, pues, abiatzeko dagoen lehiaketa konkurso horretan, geure posizioak hartu nahi ditugula abia puntuan, ez? Nola esaten dute karreratako kotxetan lehen filan ongi kolokatu nahi dugu. Eta horretarako dauzkagun baliagaiak, daukagun eskarmentu eta esperientzia aprobetxatu nahi dugu. Eta alde horretatik, esate baterako, Nafarroko parlamentuak 2005ko abenduan erresoluzio bat onartu baldin bazuen, hori hola dela jakinarazi nahi dugu. Arartekoarekin mintzatu ahal izan gara eta Arartekoak hain zuzen gogoratu dio gobernuari baduela parlamentuak ebazpen bat emana eta hori betegabea duela. Eta hori bezala, parlamentu bidean, Nafarroa Bai koalizioak ere gaia esnatu du, iratzarri du. Horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi duena da, laizter etorriko den lehiaketa horretara nahi dugula Euskal Herri Irratiaren opzioa indartsu izatea, eta aitzakirik ez dezatela eduki berriz ere kalabazak emateko. Zer arazoak sortu dizkizue ilegalizazioa alegalak izateak esan nahi dut? Pues zailtasun gehigarriak, geuk bere badakigu ez dela erraxa, esaten ari garen bezalako geure kontestu honetan euskara dakitenak proportzioz gazteleraz ari direnekin gutxi direnean, naiz berez kopuru adirazgarri eta ziurazki kolektibo zabal xamarra den berezko dinamika komunikatibo bat sortzeko, elikatzeko, baina, dificultade gehigarriak dira, besteak beste, lehen esan duzunaren biratik, seguridade juridikoa, hau kontzeptu nahi baldin bada, abokatuek eta erabili dutena, baina halakoa da, geuk esate batera, hau konparazio bat egiteko, etxearen jabe izan gabe, okupa moduan dagoenak eduki ditzaken, zalantzak, esate batako inbertsioak egiterakoan edo apustuak egiterakoan geuk ez dakigu biharretzi etorriko zezkigun istera jarraitzerik izan duen genuken. Egia da, ez gaituztela inoiz itxi, hori ere egia da, ezta? Geukalako egoera zesanen dugu, toleratu edo konsentitu moduko bat bai izan dugu, baina segurtasun juridikorik gabe geure eskubiden jabe izan gabe. Hor badago elementu bat, berez, positibatu litekena zuzenbidean eta beste bat dignidadeari doakiona edo nahi baldin bada euskeraz ari den irrati batek pairatu behar ez duen bazterketa eta diskriminazio bat, ez dugu zertan onartu behar legez kanpo horrek dakartzan inseguridade horrek dakartzan hamaika esplikazio eman behar eta horrek kasu askotan ere geuk beste aspektua irrati komertzial garen ezkero egin batean gara publizidadearen bitartez etortzen zaizkigulako diru sarrera batzuk hor ere zailtasun gehigarriak ekartzen dizkigu hamaika bider esplikatu beharra daukagu legezko ez garen arren medio akreditatu bat garela Mikel, baterako eta beste. Eta Euskadi Irratia Radio Euskadi zer da Nafarroan? Alegala da ere bai? Zaude estudio batzuetatik sartzen direla Euskadi Irratikoak Iruñean? Nik uste situazio kafkiano xamarra dela, ez da... Hori jaz dakigu zer den. Alega da kafkianoa, la librea, la alternativa. Baina geurea ere ala da, geure eskubiden jabe, esate baterako, komunika edo edabide gisa, rekonozituta gaude, esan edut, Nafar gobernuak berak, bere prentsorreko edo bere informazioak eskaintzeko edo zabaltzeko mediotzat hartua gauzkata, gu akreditatuta gaude. Euskadi Irratiaren eta Radio Euskadiren situazioa, holaxe da, esate baterako bere delegazioa aitortua dago, baina ezin du emititu. Geure situazio ere, esate baterako gu badegu
antena, esan edut fisikoki mendian antena, baimen guztiarekin, baina falta zaiguna da antena hori erabiltzeko uinak ateratzeko eskubide hori ez dugu. Eta Euskal Irratiarena, zuek jakinen duzue, nundik emititzen dira Euskal Irratiaren seinalea geurera sartzen da, eta, hori ez dakit. Euskal Herri Irratia nahiago dutitzek nire bezautzen dolako. Beste komponente bat bai, gero, zuek... Baina ere, ez dakit, reflexio horiek jakiteko, gure entzulek datu gehiago izateko, ez dakit adibidez, iparralden dauden euskaraz lan egiten duten irratiek, entzuten ditugula iparraldera joaten direnean, suposatzen du batzuk libreak direla, besteak ez dakit legala direna, legalak edo zer diren txema. Ipar Euskal dauden ereduek daukate nik uste handiko ezogarri eman komun zera Euskal Herri erratikoekin, ez da? Guztiak antzerakoak, dira irrati nolabait asoziatiboak, deitzen direnak Espainiako, Frantziako estatuan, hau da, gizartaren baitatik sortutako proiektuak dira, eta, estandar nolabait komerzialak ez dira. Baina nik, gogo eta orokor bat egin nahi nuen, ez da? Bai Gorka entzunda, eta baita ere, Mikeli entzunda ere, Bioi entzunda, niri iruditzen zait, biek ala biek duten eredua azpimarratu beharreko eredua dela. Hau da, txipiak izan, edo ez izan, kontua da, bietan duintasuna dela nolabait hitz gakoetako bat. Zergatik diot hau, gaur egun nagusi den eredu komunikatibo bestelakoa delako. Eredu nagusi horretan megakorporazioak dira nagusi. Jabeak dira gero eta gutxiago. Eta Euskal Herri Irratiko langilek ez dute asko kobratuko, baina mega enpresa horietan ere langileen baldintzak ez dira hobeak. Horretara noen, bai. Txarragoak ez badira. Alde batetik mega korporazioak dira nagusi. Gero bestetik edukietan dagoen degradazioa nik uste oso agerikoa dela, ezer eskeria edo banalitatea da nagusi maila askotan behintzat. Horrekin batera ere, lan baldintzak ere ez dira hobetu, eskastu egin dira azken urte hauetan. Eta horren guztien ondorio, segurazko, edabideen sinesgarritasuna maldan beradoa. Bai, Mikel. Eta utziko zaituztet. Eta, irratiaren eredu eta Euskal Herri irratiak dauzkan ezaugarrien artean bat, nik uste dela ez karta bakarrera jokatzia. Bi aldetatik, bat, dirusaren aldetik eta irrati komertzial den ezkero. Hor, esan da publizitate komertzialak ekarritzaken arriskuak. Nik uste dut arriskua dela diru iturria alde bakar batetik etortzia. Gordon, zenbat eta diversifikatuagoa, beraz arlo bate izatia iragarki komertziala, geuk batipat, Iruñerriko tamaina erdiko komertzioa dugu geure bezero nagusi, baina gero elkarteetatik etortzen direnak, eta behaz hor diversifikatu egotea, eta gero instituzioetatik, noiz edo noiz, diru laguntzak hartzerik baldin badago beto. Ereduan nik uste dut beste bat ere garantzia handikoa dela, eta hor pentsadazue geuk inorekin antza baldin badugu hori Radio Vitoriarekin da. Zergatik, geuk irrati lokal bezala jokatzen dugu Euskal Herri irratian, baina ez gera 24 ordutan irrati lokal moduan agertzen. Baina ez gerari ere Euskadi irratiak egiten duen, oroar egiten duen 24 ordu zentralizatuekin ari ere. Konexio, deskonexio joku hori Euskal Herriko euskarazko irratigintzan gutxiegi praktikatzen den modelo horretan ari gara gu Euskal Herria irratian. Aldika, geu, programazio lokalarekin Euskal Herri irratia, eta gero Euskadi irratiaren programazio nazionala sartuz. Hor, bi plano hoiek frekuentzia berean eskintzea, nik uste dut hau geure beste ezaugarri bat dela. Bai, ez, hori nabardero hori importantea da, ez da? Zer, uste dut, Euskal Herrian, Ipar Euskal Herriko Euskal Irratiek ere antzeko zerbait ere egiten dutela, ez da? Euskal Irratierekin ere zenbait albisteki komunin ematen dutela, oker ez banaiz, ez da? Mikel? Joan zaigu. Ematen du, baietz. Ematen du, joan dala. Ez dakit, edu dago lanian kontroletik, ez dakit agurtzeko aukera izango dugun, bagenekien lehenago aldein berzula Mikel. Hemenago, bai. Ez, Mikel. Bai, teknikoki, baina esan azkena. Ez, uste dut, Ipar Euskal Herriko Zibiroko bosa, gure irrati eta bar, horiek ere antzeko zerbait egiten dutela, da, baita ere, albistegi... Zarean jokatzen. Bai. Nik ez dut hori, eta irrati modeloetan malgutasuna handiagoa,
egia da, irrati librek, bakoitza bere modelua eta bere desarrollua eta bere planteamendu dozka. Baina, izan litezke hor eredu mistoak, lokala, euneko lokala, zergatik, lokaletik lokalera salto egitea ez dago zerresa, baina bai nik uste plano diferentetan aritzia eta hortik oraindik zeregin handia dauka. Mikel, uste dut, utzi behar duzula estudia, bai. Iruñan lan asko egiten dute eta baten bat hortik ari da. Beste batean jarretuko dugu. Oso ondo. Mikel, eta Gasteizen jarraitzen dugu, ja bukatzear gauden honetan. Bai, Gorka? Nik, honen arira, kolaborazio edo konexio, deskonexio, eztabaida honen arira, kontatu nahi nukere bai gure irrati libreen eta esperientzia, guk, bada denboratxo bat, Arrosa irrati sarea sortu genuela hainbat irrati libre, eta ez bakarrik irrati libre, baizik eta irrati txiki eta horrelakoen artean, Arrosa irrati sarearen helburu nagusienetako batzen irrati hor gauden sarea osatzen dugun irration euskera eskaintza alik eta haundienak kantidadez eta kualitatiboki ere bai balik eta anitzena izatea, eta gaur egun oso harro esaten dugu bai Alabedin edo bai Xiberuko Gozan edo bai Lekeitioko Arrakala irratian edo Bergarako Txapan edo Iruñako Eguzkin elkarrek trukatu egiten ditugula irrasaioak. Hau da, Alabedik egiten dituen irrasaio batzuk jartzen ditu sarean dauden irrati horien guztien eskura. Zarete forta bezala. Ez dakit nolakoa izango da forta hori zuen. Telebista autonomikoen artean, hau ni ezagutu baino lehena, baino gehiago da, ezagutza, ez da, irakurtzea, baina hemen irratian, fortarekin ditugu gure kontaktuak kiroletakoek adibidez fortarekin ere egiten dituzte horrelako gauzak, ez da? Adibidez, Alabegi irratian telebista autonomikoen elkarte bat. Guk Alabegi irratian adibidez, entzuten ditugu irrasaioak, Bergaratik datozenak, edo Lekeitiotik datozenak, edo Eibarretik datozenak, edo Tolosatik datozenak, eta aldrebez, Alabegin egiten ditugun irratiak ere bai emititzen dira beste irrati batzutan. Eta adibidez, Alabegi irratian eta Bilboko eta Stasi irratiaren artean lortu dugun beste kontuetako bat da, Goizeko magazina emititzen dugu bion artean. Suelta la olla. Goizeko magazine informatiboa, prensa irakurketa, eta aktualidadeko elkarrizketak eta izaten dituena, bion arteko kolaborazioan egiten den lan bada. Alabediko estudiotan egiten da gehien bat, Alabediko estudiotatik emititzen da, baina Bilboko eta Stasi irratiak ere bere uinetatik emititzen du, eta are gehiago urteekin, gero eta gehiago kolaboratzen du programa horren produkzioan, eta beraz, kolaborazioen... Eta telefonoz dira komunikazio guztioa? Bai, eta bide informatiko tekniko horiek, nik ere oso ondo menperatzen ez ditudanak, streamingak eta horrelakoak, eta gaur egun teknologia berriek sortzen dituzten aukera horiek, nik uste dut irrati libreak gero eta gehiago barneratzen ari diren kontu bat dela, digitalizazioak, internet bidezko konexioak, eta horrek irrati libreon orain arteko teknikoki muga horiek nolabitere gainditzen laguntzen ari zaigula, eta oso ondo hartzen ari garela elkarren arteko lan horiek elkarre elikatzeko, ez? Estandarretatik kanpo dagoenarentzako Txema komunikabiderik errazena antolatzeko eta zuti jartzeko irratia da? Prentsa, telebista, segurazki, komunikazio iturri horiek batzuek erabili nahi izan dituzte, eta, telebista batzuk suposatzen duk nunbait izango direla, ere bai, libreak. Jakina baiet, errati bat sortzea, telebista bat sortzea, baina desente merkeago da, baina gaur egun edabiderik merkena da zalantzari gabe internet. Edo nor da gai, sarrean sartu, blog bat edo webune bat sortu, eta horren bitartez bere edukiak mundu osora zabaltzeko, ez? Munari garen, zenbait kontu aipatzen eta importantea dira, adibidez, teknologia berriak agertu dira, ez, eztabaida edo solasaldi honetan. Eta importante da, teknologia berriek ere hankaz gora digitalizazioa jarri du panorama hau guztia, eta nire ustez aliatu bezala hartu behar ditugula. Gertatzen dena da, ekonomikoki posible da? Nik uste dute, gauzak merketu indirela gero eta gehiago, eta gaur egun, Alabedi irratian dagoen azpiegitura teknikoa oso ona da, zalantzarik gabe, konparatzen baldin badugu bintzat beste irrati libreetan dagoenarekin, ez da. Baina, karo, gauza guztiekin gertatzen den bezala, teknologia ongi dago, baino zertarako. Hala,
alperrik arituko gineteke baldin eta, teknologia harik onena baldin badugu, baino ez badakigu zertarako erabili behar dugun, eta zertarako erabiltzen den. Hau da, behar da, teknologia aparte zen kritiko bat. Hau da, gaur egun, komunikazioaren munduan lehen aipatu dugun bezala, eredu nagusiak, baldin badira banalitatea, edukien degradazio eta behar dugu entzule bat sortu, nolabait elikatu, guk ematen diogun beste produktu desberdin hori behar bezala baloratzeko. Ez emateko txitsi likuatre edo nola daen... Likuatre. Horri ere, gero, norbaitek aurkitu ez da nola ditzen den. Bai, hori da, horregatik lehen gora bueltatu. Agien alabedin jarri dute, txiki hori, edo horren karikatura egin ere. Ez uste, baina, guk ez dugu zertan horri uko egin behar, esan nahi dut, baina jakin behar da, hori txemak ez dut ezalan, ikuspegi kritiko batetik begiratuta ez, abitu hau da modan da ona, abitu ze graziosoa den, eta gaina Eurovisionera doa, eta denok SMS-ak bidali behar ditugu, ez dakit zer. Horretan geratzen baldin bagara, ez dakit, kasi kazetari karrera hori, zakarreta bota daiteke, ez dakit, pixkat maltzurra izaten, ez? Iruditzen zait, kazetarien artean, askotan, faltan botatzen dut nik neuk, faltan botatzen dut, kazetari komertzial horien artean horrelako barne hausnarketak kazetaritza komunikaziorako nola da karreraren izena txema? Komunikazio zientziak. Komunikazio zientzietan egiten diren hausnarketa horiek guztiak eta duintasunari buruz eta askotan seguru hitz egiten duzela zuen ikasleekin eta olako kritikotasun hori eta gero lanera merkatu hortara iristen denean jendea audientziak sartzen dinean tarteko olako diru saltxak sartzen denean edo bestelako potere batzuk. Horren inguruan itzengo du, baina irakasle gehienek ez dute horren inguruan hitz egiten, nire garaian bintzatez historia, literaturas, eta baina komunikabide buruz ezer gutxi hitz egiten zen nire garaian bintzat fakultatean. Esku bordin horiek nola askatzen ditugun komunikazioan. Kontatuko dizuet bitxikeria bat duela gutxi, gardatu zitzen eta ni nahiko harrituta utzi ninduena, ez da? Ari ginen besteak beste etikaz hitz egiten, ari ginen kontu hauetaz ere hitz egiten ikasleekin eta ikasleen artean eta Euskal Adarreko ikasleak dira, teorikoki besteak baino kritikoagoak omen. Omen. Aldatu dira gauzak, Omen. 20 urtetan. Kontatu nien bitzikeria bat, eta bitzikeria ondorengo hau zen. Duela zenbait urte, Kataluniako aurrezki kutxa batek, atera zuen superkontu bat. Eta superkontu horren bideragarritasuna edo errentagarritasun ekonomikoa frogatze aldera, ez zitzaion besterik ukorritu, zenbait kasetariri sartzea euren kontu korrontean 1 milioi bat peseta, orduan 6 mila euro oraingoan, ez da? Edo, beraientzako, hau da, zen komatxo artean opari bat, hau da, nolabait euren borondatea erosteko egindako zera bat, ez? Oparia komatxo artean. Gehientzuenek opari hori gorde egin zuten poltsikoen, baina baten batek salatu egin zuen, eta esan zuen, hau da nire deontologiaren kontra doan zerbait eta nik hau ez dut onartuko. Nik uko egiten diot hau hartxari eta publikoki salatu nahi dut enpresa hau. Bakarra izan zen. Ondoren nik galdera bera egin nien ikaslei. Eta zuek zer egingo zenukete? Gehientzuenek edo denek esan zuten, bereiek ere jaso egingo zutela, bereien lan baldintzen nahiko makurra direla gaur egun eta zergatik uko egin behar digu horre. Eta gero, puntu bateraino ere normala izan daiteke, norbere lan baldintzak direnean kodigo horren orekan mantendu bat direnak. Borrokatu gaitezen lan baldintzak hobetze aldera, baino ez sobornoak onartze aldera. Ez dut nuen hori esan nahi, baina esan nahi dudana da hor, kazetari, edabide komertzialetan eta publikoetan zaudetenok, oreka horretan, oso zail nire ikuspuntutik, ni hor ikusten dut nire burua batzutan ez esatezu, alabedi beharrean beste nun baiten maneo, eta horrekin, norberaren komunikatzeko helburuekin, lanean haste zarenean markatzen dituzun gauza txiki horiekin, eta egunerokotasunean bilatzen duzun horretan, ze punturaino mantendu dut nire oreka, ze punturaino junaiz gauzak sartzen, barneratzen,
eta ze puntu daño, utzikeria puntu batekin jarraitzen dut, edo ez dakit, baina iruditzen zait askotan ikusten dituan gauzengatik, eta ez bakarrik alde ekonomikotik, baizik eta, eduki aldetik ere, denok dakigu, gauzak, komunikatzerako orduan izan zaitezkela partziala gauzak esaterako orduan, baina gauiak erabakitzerako orduan ere bai, denok gara, denbora diktadorcillo txiki hori. Bukatu da denbora. Gainera, sartzen ari zaizkite gogoak zurekin eztabaidatzen hasteko. Eta hori ez da nire beharra, nire egin beharra esan edo, nire zeregina. Kasu hontan, moderatzaile triste gogo eta txiki bat? Txikia, bai, txema. Gorka aipatu du ideia bat eta nire ustez interesgarria da. Autokritikaren beharra. Autokritika behar dugu ez bakarrik. Alabedikoek ere. Jakina, baina hori asambladetan egiten dute. Ez bakarrik, alabedin, Gasteiz Irratian, edabideen artean, kasetarien artean, baina baita ere, alderdi politikoen artean, baita ere instituzioetan, eta hori da oso gutxi praktikatzen den doaia. Txarrena alderdi politikoen kasuan, gerota gutxiago direla, eztabaidan egoten diren bilera horietan esan edu, gerota politikari gutxiago izaten direla. Laukatuk, maneiatzen dute dan, azta? Alderdi politikoetan, eta hori eraban badakigu nolakoa den. Gorka, Elgoibar, Txema Ramiro de la Piscina, biei, eskerrik asko. Zuei. Datorren asteburuan bate daki, zeri buruz itzengo dugu, hemen Eusko Ikaskuntzaren mai inguru berri batean, hori bai, asteburuan izango da, hori ziur. Ordura arte, agur!